Kaixo guztioi, ane urteko etxea naiz, eta irutxuluko lagunek alaskatuta, ba, euskararen inguruko anekdota bat kontatzea noa, euskaraldiaren arira. Eskaera honek, pentsarazi dit, zein izan den orain arte euskararekin izan dudan harremana. Nori zaio gertatu, ba, ogia erostera joan, eta dana erderaz esan, eta azkenen hitza agur agur, eta konturtu, ostras, ba, euskalduna zan. Edo inoiz zaizu gertatu ba oporretan joan lagunekin eta bat batean dan euskaraz esatea dana esan ez, bueno, horrela ez dituzte ulertuko, ez? Ba, niri hori askotan gertatu zen zait. Baina hola pentsatuz euskararekin ba ze hartu eman izan dudan nik eta zergatik naizen euskalduna konturatu naiz nire gurasoen lanaren ondoria izan dela. Nire familian aizpatani euskalduna gea, baina gainontzekoak ez gurasoek kostata hitz egiten dute euskaraz, ba ez dutelako ikasteko aukerarik izan. Eta bueno, niri bereziki ilusioa egiten didana da zehar eman daukadan hizkuntzarekin eta nire gurasoekin. Hain zuzen, ba, aitak nire testuak irakurtzen dituenean, edo amak nirekin telefonoz euskaraz egiteko esfortzua egiten duenean, konturatzen naiz, ba, bereziki hor badagoela esfortzu bat eta horrek asko pozten nahi niretzako ziurraski hizkuntza honekin dudan harreman politena da. Hor ikusten dudalako ba, zenbat kostatu zein gurasoei euskalduna izatea. Eta zergatik handan garrantzitsua euskara erabiltzen jarraitzen. Horregatikan, ba, euskaraldian ni hobez izango naiz eta nire gurasoak belarri prest izango gara.